Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko, Arrasateko garagartzara etorri gara. Etxepe kolektiboko Fane, Axeri, Eli eta Antuanekin egin digu hitzordua argitaratu berri duten Etxepekiz diskoa ezagutzeko. Gaur gurean, Etxepe. Ezin zendatu nire bihotzeko zauriak, zinandatu egi urdin honein argiak, pentsamentu ilun bat aspaldi buruan, pertsona asko eta bala gutxi munduan, bezarkada gabeko bizitza baten preso, burua jagatzeko ezer zuri emateko, nana, ezer zuri emateko, nana, ezer zuri emateko. Musika egiten duen lagun talde bat. Horrela definitzen du bere burua Etxepe egitasmoak. Esan gehi Etxepe dela esaminaren musika kolektiba, baina egisa esan da gehiago lagun talde bat musika itzen duguna, eta kontzertutara behintzat juten gare guirurok, Fane, Axeri eta ni Eli, eta Antxoan egoten da DJ moruen. Etorten da beba Jarakin, beste lagun bat, baina kolektibo moruan edo inguruan ditugun lagunak eta beste artista batzuk sartzen ditugu gura bestisetan eta lan. Etxepe hasiera baten talde baino zen lokalan izena. Hor hasi ginen kuarentena garaian leku bat topa gauen guretako, guk egoteko, eta jarri ginen hasieran ideia zen bakarri lokal puro chill edo. Lehian pelikulak ikusteko eta lan, eta denpora batera hasi ginen abestiak itzen sin más. Intentzio bari besta taldia itxeko. Musika salioak izango beti. Eta hortik aurrera taldia sortu gauen. Izan leke kuarentenako laburrimiento la kuarentena, horrek bultatu gintzuen soze sortzera eta gure gauza propioak itxera, bai. Azkenean beti gazen musika entzuten hor, eta bidixoak ikusten eta esan gu bai probauko. Eta jendia inguruan bai zela uki dugun denso eta mutiko eta lan ikusi dugunak ebra bai itxen zabela musika eta gurekin bai egon diela Etxepen, hortik aurrera hasi ginen apur bat. Guztiak urten artezko ez etxerago. Fane, Antuan, Axeri eta Eli batu ditugu elkarrizketan. Bakoitzak rol bat jokatzen du Etxepen. Ni oian naz, Fane, artistikoki, eta Etxepen nik abestu itxen dut. Sorkuntzan me laguntzen dut, danon artien itxen dut abestixa, más o menos, ideiak eman bat abestia, pero berak ekuitzen ditu etxetik bere ideiak taula, baina danon artien itxen dut. Ni Markel naz, Axeri, eta bebai abeslaria naz, sorkuntzan laguntzen dut, nire letrak itxen ditut, bestiei be letra laguntzen zehatzen naz. Eta ni Eli naz, artistikokiki bebai Eli, eta Etxepen itxen dutena gehien grabaketak, eta baitxa abestu eta euren moruen letrekin lagundu eta direktotan kanta bai. Ni Andoni naz, Antuan, artistikoki, eta zuzenetakoetan DJ moduan ibiltzen naz. Eta hori, bitak eta bai saiatzen hasitzen, baina oingoz ez dauk eta inbeste jakintza mundu hortan, eta hor nabil ikesten. Musika norabide zehatzik gabe abiatu zuen bidea Etxepek, eta bide horretan zabala da taldearen unibertsoa. Inongo mugari gabe sortzen dituzte kantuak. Gure musika estilua ez da bat, ez bi. Guri guztetako, gure gusto musikalak oso amplioak dira, eta azkenien nik ekartzen dut, nire gustatzen gatazko afrobitak, ekartzen dut afrobit bat, eta idazten dugu horren gainean, gero ekartzen dugu berak beste estilo batekua, eta ez dugu jartzen inungo limiteik musika itxerako ordua. Hori da, nik ustez bai estiloanak ikusten ditugula, txikitatik entzun duen musika mordoa, gainera nun jaixo garen bai, Arrasaten jaixo gare, eta Arrasaten beti izen da punk rocka nagusi, txikitatik bai, jaixo gare punk rocka eukitzen gure inguruan, horrek be uste dut gure musikan bai influentzia daukola, eta aparte bakoitzak bere etxian euki dauen influentzia musikalak bai diferentiak izan die. Ni haitxak kantetan dauz Arzuelan, Elin haitxak bai abeslaria da, eta bakoitzan etxean gusto diferentiak egon die. Azkenian probetako gainera itxen du gauzak. Ez bada urtetzen, ez bajako guztetan, txanda pasa eta hurrengoa. Eta hola jarraituko. Azkenian esperimentatzen, gure bidea aurkitzen,
Bai, eta aurrera. Bai, eta aparte bai zela hasi ginen itzen abestixak banaka, hasi ginen itzen genero oso ezberdinak, osea, lehenengo klub, gero rockstar, hone bai barnetik atera zen ez daukela zerikusi asko euren artean. Eta gero egin duguna da, juntau atera ditugun danak album edo mixtape horretan, eta orduan da oso diferentia bat abestiana, baina aldi berian guztu eta jakuela. Sorkuntza ere kolektiboa da Etxepen. Letra bat, melodia bat, edo base bat nahikoa dira kantu bat hasteko. Garapena taldean handia izan da azken urte honetan, egitasmoak indar hartu duen bidean. Hori, jartzen gara igual Etxepen eta ez dakit, igual dakigu gure hauela base honekin zehoz egin eta hori erresa baizaten da. Bestelan bai, domeka bestia moduan guk elegiru zauen, baina hori soinu diferentiak eta behitu hau guztau itzen jaku, sartu efektu bat, ez dakiz zer, eta gero azkenean joen estrukturia itzen, eta azkenean da zailagoa, baina bai politxa bada, ez da gure produktua edo, guk sortutakoa, orduan dauko... Eta asko bai, nean nahi txikinan basiak izan die, Zazpi Jauzi, Sortzi Abizen, Wizi, eta haune urtia, eta daz beste batzuk nera nahian partetik inditxugula disko hontan, eta datorren urtien eta hemendik udan eta aterako ditxuguna besti desente, ja geixau gure instrumentaletatik izan bidea. Ez dira hainbeste YouTube. Bai, nik uste dut, espero baiet, YouTubetik ez hainbeste, eta guri haitxia dana. Lehen hasi nintzen Ableton Live aplikazioakin, baina Densokin juntau garenetik eta berak erabiltzen zabenez Logic Pro, nire bai azkenean Logicera pasaunaz, eta hor nabil azkenean berri xadan ez bebai probak kuskusatzen eta probetan hori ikesten. Bai, Logic erabiltzen dugu zuzenetarako eta bebai erabili ahal izan da, erabildeko produzitek. Hasiera bateko abestixak eta bukara batekoak nik uste guztiz diferentiak diela. Bai, eske diskoko lehenengo abestixa urten zen 2021 abuztuan edo oianek atera zauela, ondion Etxepe zauela bere zein ja, ondio. Atera zauela bera Fane moruen, eta gero ja azkenengo abestixak, albuma atera gauen otsailan aurten. Orduan egon da urte terdiko garapena edo horra heldu arte, orduan dauz hasierako abestixak modu baten, edideia batzukin grabauta eta gero bukaerakoak ikasitza gehiago, esperientzia gehiagokin diferente. Bai, abesti mordo bat bestienak urten eta bestienak urtengo, baina hor dauzela eta azkenean hor dau bidea. Bai, eta abesti batetik bestera lanketa bai ez, hasierako abestitxak igual gutxiago lantzen gituen, eta on ja lanketa gehiago sartzen dutegu abesti bat sortzeko prozesuan, eta hori nik uste dut notean dela bai. Eta bat eta eta hiru eta lau eta bost eta Musika urbanoaren barnean kokatu daiteke Etxepe egitasmoa. Azken garaian gora egin du gurean musika tendentzia honek. Taldeak eta zaletuak batuz bidean. Nik uste zela noen hain zabala dan urbano hitza, nik uste barruan gazela. Baina bueno, besta jaku guztetan etiketak asko, así que ondo gaz. Eta aparte guk entzuten dauen, gaur egun entzuten dauen musika gehiena bai urbanoa, eta nik uste dut bai hortik influentzia asko hartzen dugula bai. Eta nik ez nauko etiketako inola bez gure musika, baina zehoz esatekotan izango nahi. Urbanoari generala dalako. Hori da. Baina ez dauko lan oso konkretu. Dauko genero hori. Danetik dago. Eske nik uste dut ontsia sare sozialekin eta jendiak ja ez dauela bakarrik hemengua ikusten. Edo ez da, adibidez igual ni txikitan esan dagoen, hemen arrasaten punk rock entzute esan isa bakarrik eta zure taldetik izaten mazinen diferentiagoa, ez zatuen
eso tuen insulto bieres, ez, baina igual diferente sentrituko zinen. Bai, hori da, Osea, ez poco marginal. Bai, hori da, eta ontsa daukozu sare sozialekin eta aldoz ikusi dagoela jende pilo bat zure gustu igualekin, baina igual kanpuen. Eta orduan horre bai asko influentzietan dau, edo zer gauza aseptetan edo. Eta bestien komentatzen genuna, egon ginen Ekinez Festivalian eta ontsa behin die bi eremu. Eta iaz izan kontzertu hasien dana punk, rock eta olako estilokuak. Oingo urtean indabia eremu bat bakarrik musika urbanoana edo urbano antzerakuana. Eta guretako oso pozgarria da hori. Bai, esaten gauden, indala 5 urte hori nik uste ezingo. Ezinezkoa eta parte apur bat. Apur bat gaizki ikusi da, internetak ate asko zabaldu ditu. Eta gaur egun euskal publikoak bai eskatzen dago musika urbano edo elektroniko hau gehiago bai. Bai, azkenean kanpuan entzuten dabe, orduan gure dabe mengua bai. Karo, hori da, bai. Hasiera baten hemen ezaguena gaur egun heldu da eta jentiak hori eskatzen dago bai. Osea, jentiak hori gure dago. Naiz eta izen euskera, erderaz, inglesez, edozein hizkuntzatan eta edozein estilotan. Jende asko hierria, pasauta jende handia, mirakala ignoria, normalen atzian, jumpio psikodelia. Ase miseria, jende asko hierria, pasauta jende artian, birakala ignoria, hormaren atzian, ilunpien psikodelia, festa zidania eta gora igotzia. Batzutan ez dutu lertzen, azaldu arren bizi. Antuan Maiaren atzean musika jartzen, eta Fane, Axeri eta Eli mikrofonoa eskuan. Hori da Etxeperen zuzeneko estrategia. Bai, estrategia hori da, bai. Dauko gure... Bueno, ez dago estrategia. Ez dago estrategia asko, bizezan da ez. Baina gure die jantxuan atzian bere maizakin, bere lanian, eta gu aurrian abeste. Eta gero, Elina naia bitakitzen urrindik. Hori da urrindik. Eta gu aurrian dandolo todo. Bizezan da, zuzenekoan hasiera batetik oin gauzen momentu da, nik uste dut asko irabazi dola bai. Dauko konfiantza eszenatoki gainean. Ekipua bai. Transmititzen duena goitzi bai. Niakordanaz gure lehenengo direktua ara maizon, potruak hemen goizan. Eta beruta begira. Niri amak eta itxak beti esan zuten. Beti salze lurrera begira. Eta gaur egun konektetan dugu goizau publikoak inez, interaktuar, lo que se dice, ikusten dut pertsona da biela dandolo todo horbeian, urbiltzen az bere gana. Ez que ziren nerviosos. Hori da. Ni gainera gustora nago atzian, ikusten dut dana, ikusten dut publikoa, bai honek, bai pasetan dana programan eta hori dana, eta nahi xau dut. Bai gero noiz baitzen sortu da landu da de hartu mikrofonoa eta zube bai eukiz, os esateko eta, baina bueno, oingoz ez daukete gogo asko hortarako. Se viene. Baina bueno, igual noiz baitzen zehose graba edo abestiren baten zati bat edo gustauko gaten be bai eukitzia. Baina bueno, kantetia ez da nire zure puntu gortia, Bueno, gu daukegu programan, daukegu separauta bita, akapela, eta gero aldipak diela korotxuak eta koruak, ekuak, ez da holako gauzak. Eta igual bita dauetik goian, a tope, baina igual estribillo baten edo akapela jeitxitzen da eta kantetan daue eura bakarrik. Eta orduan sonetan dago ondo bitak eta hori, baina bakarrik entzuten da eurak kantetan dauena. Eta gero beste momentu baten edo, igo apur bat akapela, eta orduan fondotik bai entzuten die letrak eta tipo... eta efektuak bai, ezatzen txosula zu, dileia, hori da. Zuzeneko bakoitza da apurua diferente. Hori da, depende. Zuzeneko bakoitza da diferentia, guztiz diferentia. Depende zorten joten dagoen bai. Hori bai, hori influenziatzen da bai. Nik uste dut urte betien indogula gure barik, baina sprint bat bastante... Eta izan da oso era naturalia. Baina holan urten da eta oso posigaz. Eta espero dugu holan jarraitzia eta gutxinaka hobetzen jutia eta ikasten.
eta partido a partido. Partido. Gol a gol. Taldeak karrera beroa jaso du hasieratik, 100 lagun bilduz lehen emanalditik. Arrasate inguruan eman zituzten lehen pausoak, eta egun Euskal Herri osora zabaldu dira beraien doinuak. Kontzertu bakoitza festa bat da taldearentzako. Hori oso nabarmena da. Eta Hasieratik, no? Hasieratik. A ber, Osea, ez genuen espero, baina eske nik uste dut egon dela kuriosidade bat bai. Hau kuadria honek itzen dauena, joten dabe Arrasateko jaizetan eta gertu zen jende mordoa. Nik uste dut, nahiz eta ez guztau musikia edo, kuriosidadea gatsi bat. Esan zame pandemia ostian, atera ginula abestixak eta jendeak entzun inzitzun eta ja justo kontzertuak hasi ginen emuten. Jendeak gogotxu zauen. Hori da, Bai. apurra. Eta Gero poliki jendeak guztau jako. Eta ondo pasetan dugu, bai, en plan, ez dugu fortzetan asko eta itzen dugu kontzertuak, jai bat moruen, izaten bazan moruen, ez dakit. Eta jendeak ondo pasetan da nik uste dut. bai, nik uste dut kontzertetan nik behintzat pasetan dutela super ondo eta hori gentiak nota bitzen dago bai eta gentiak bai guztu bitzen gako ikustia pertsonak estenatoki gainean ondo dabia pasetan disfrutetan. Ez diain teknikuak edo lan hori da, kontzertuak, ez hori diain da. perfekzionistak. Eta esan noen moduan, eske baianan eukidoen harrera izan da una locura, bai, azeinen momentutik esakitzen gura abestizak inobezik eta hor zazen danak. Claro, eske kantetan ginen diskoan urten ziren abestixak igezko gudan eta otsaian urten ziren. Eta jendeak más o menos justen zan ikasten, baina esakixien, baina lata zazen saltoka eta... Bai, jode, Arrasteko gaztetxea bai, birritxan egon gara eta birritxan petada. Eta ondion esaben disku atera, eta bez, zauzen pare bat abesti atera, eta jentia dandolo todo abesti danetan, jakin barik be. Eta hori da eskertzekoan ikustu dut bai, ez? Eta gaur egun ja, jungare poliki, areto handixabak ezagutzen eta bai, eta nik uste dut harrera hona aurkidula hemendik kanpo bai. Oin gabitz kontzertuekin atope, Gipuzkoan, Bizkaian, Araban, lekudanetan, eta gentia da. Osea, goiez otxarkoa gara, egon garela otxarkoagan eta gentia da. Esatu zula, zenek entzun biga dugu otxarkoagan. Ez dakit, baina bertan gentia da eta badaki letrak. Eta gu horrekin oso posibaz esan da. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxoten gaude gu, no erasoa zu, jezalen paganda guaxeri moskortu. Urrekin bilduzu, txiki urragu, eskalos bien niño kristona julaiu. Taldearen arrakasta handiena Alboka kantuarekin lortu dute. Gozategi taldearen erritmo baten gainean sorturiko kantua da honakoa, bi musika mundu uztartuz. Ez gaituzu maite baino gu hemen gaude, dio kantuaren hasierak. Geratzeko etorri direra aldarrikatuz. Gozate girena gu grabau gauen, hartu gauen bazia, grabau gauen eta hori dan, eta bastante itxuroso urten zan. Eta bialdutzauen gozate giri, korreo bat, baitu indogu hau, ez dakiz zer, eta guztauen jakien, eta ostia, eskerrik asko, gure musikiak egin zehozen berritxa itxiarren, ez dakiz zer, eta bialduzuzkoen bazian berzino honena guapa, eta berriro grabau gauen, eta azkenean aurrera joen zan. Gozatina izan zan maz, gure ideia bat, urten zala muy improvisado. Zauko un intensinu aterateko, Esan, jarri horritzen da risa. Hori da, hasiera batean etorgaten oian niri, 1000 bider kontado ya, baina etorgaten niri oian, goizeko lauretan, batu, entzuna, mobiakin hemen, inbio abesti bat honekin, eta nik, keitz este eta urrengo egunean berriro, eta Bueno, a ver, zehoze, hortik urten zen, eta momentuen batu bat izan da. Egon ginen dantzataldiekin berbetan lagun batzu ditugulako hor, txikitxun eta lore gaztean. Eta ez ginen esperain beste dantzari etortia bideokliperako. Esan zuzkuen bi egun lehenago etorri bizela 20 piku. Eldu ginen domeka goixien ona eta de repente dantzari pilo bat hemen jantzitxa eta itzela. Eta hor ikusten da berriro be,
baiala inguruan eukido apoio bat, ez? Bai, eskertzekoa. Eskertzekoa. Kritikak bai entzun behar izen do, ingurukoenak, Hasieran gehiago. bai, hasieran gehiago, estos traperos, estos no sé qué, lo otro, egisa da bai. Porque somos unos liantes. Porque somos unos liantes, bai. Gaitu zuen maite baina gu hemen gaude, ez? Hori da, gaitu zuen maite baina gu hemen gaude, estamos dando la puta talla, eta estamos dando nuestra cara. O sea, eta... Un poco vacilón, bai, un poco vacilón, bai. Eta... Gura honak itxia zoaz eitzeko. Gu hemen egon bigarela handian. 2023 honetan kaleratu da taldearen lehen kantak biltzen dituen Etxepekitz diskoa. Eta egunotan ikusiko du argia taldearen berriena, Etxeperreo. Quieres por la noche, mami, yo te entiendo, pero pasan las semanas y sigue subiendo. Y cuando me dispara ya casi me siento. No me más a la que la cortas al momento. Lo bonito siempre acaba siendo caro. Gracias a ti puedo decir que estoy blindado. Corazón de hierro, un ejército a mi lado. Si siempre sales sola aún estando el día nublado. Dime tú que te pone triste. Entre nosotros el amor no existe. No me acuerdo si algún día me diste. Si siempre vos me dejaban visto. Dime tú que te pone triste. Entre nosotros el amor no existe. Y no me acuerdo si algún día me diste. Si siempre vos me dejaban visto. Cuando me dueles, cuando daño el Dani. Siento que ha pasado más de un año ikusten zintudan. Momentuz atera dugu aurrerapen moruen, Oianek atera dugu bere arrebakin Ode Toilet, eta dancehall instrumental bat da, eta holan, mas reggaetoi edo beraniego tema. Eta pentsetan dugu ateratzia igual besteren bat, baina gero ja urrengoak ateratzia bestixak batera holan album txikitxo bat. Eta izango da, lana izango da Etxepe, Denso eta Fesekin bai. Eta kolaborazio batzuk gai batoz bertan. Eta izango da, hori, Etxeperreo, izango da album bat. Etxeperreo trambolikeo. Trambolikeo, perreo. Entzungo da, ez dugu besta esan bidera asko, ondion. Gentia gustako gako. Aurrera begira, bi norabidetan jardungo du taldeak. Alde batetik sorkuntza lanean jarraituko dute, eta bestetik zuzenekoak indartzea dute helburu. Sorkuntzan ondion ez dago pentsauta iztia, oin bertan hasi gare, hasi que aurrera, eta zuzenekoetan jungo gare abesti berrisak eta erakusten, eta urteten dienak zuzenekoa jungo di aldatzen be bai. Gero eta hobetu egingo zuzenekoak, lehen esan dugu moduan, ja normaltasun bat daukegu, gero eta normalago izango da, eta gero eta gustora bibiliko da, eta hori holan badoie, perfecto. Eta aparte ez dugula, aparte udako tema honi gabizela ditzen, baina beste abesti batzu gabizitzen. Hori da. Gero aterako gunak edo, momentu zantxe inspirauta gabizela eta denporakin eta gustora ditzen, lanien. Eroa kontzertu potentiak asko, bai. Eta... Agustuan deskanso dauko. Agustuan deskanso. Azten agusian joten dugu, baina agusto deskanso daukegu oporrak, Etxepe oporrak. Etxepe oporrak. Etxepe oporrak bihotxu gula bai batzutan. Run it up,